Ba, nik uste guztua gaudela, azkenen demostratu dugu gertu egon gaitezkela adibidez ba, Donostia errangandikan. Aurten zaila juntzai gurtea eta lana ezin izan dugu ondoi, baina azkenengo astera bastante txukun iritsi gea fisikoki ta dana eta valorazio positiboa. Ria pixka bat estropadan sartzeare kostatuta egula, baina bueno, nik uste dute borrokaztua ondala eta erakutsi ala. Ba, nik uste dute sentsazioa berdina dela, eh? Ogain rampan ikusten genitu nire esaten, jo, arginan gure olako pozik egon, baina, bueno, esan dizuten, urte zaila izan da gutzako, guretzako saria zain ja hemen egotea, eta hortaz disfrutatu dugu, behaia historio ondu hobek izan dealako, eta pertsonalki nahiago etorion gehatu izan abandera Donostiko bizilagunetan baino.